Abia puntua izan zen bilatzea diskurso bat, bigarren buelta bat emateko kantu bat garari. Nik egiten dudan gauza bakoitza da Euskal Herriari eta euskerari itzultzea berak niri eman didana. Transmisioa da lan honen ardatza, eta dena hasten da hemen liburuan azalean agertzenan harri hontatik. Hau da, bere terretxeren kantoriaren oroitarria, Zuberoako auzo txiki batean dago, bide bazter batean, sasi artean. Eta da euskal kantu zaharrena, da bere terretxeren kantoria. Hor niretzat oso simbolikoa da harri hori, ze euskal kantu zaharrena da eta bizirik iritsi da. Spotifyren garaira, YouTuberen garaira, Koliseo antzokira bizirik iritsiko da, 600 urteko bidaiaren ondoren, ez da? Ahoz-ahoko transmisio batean. Hori iaia mirari bada gurea bezalako hizkuntza txiki batean eta lur zatitu batean, eta historikoki gertatu zezkigun gauza guztia gertatuta, mirari bada, ez da? Zuberoako auzo txiki hortatik, nola iritsi den Euskal Herri osora eta garaiuntara bizirik. Orduan, behin hori formulatu nuenean, esan, ja badaukat lanaren bihotza edo kontzeptua. Eta transmisio hori gizarteratzea, ez da? Jendeari ikustaraztea, txikiak izan arren, oso handia den historia baten parte gerala. Nola lortu dugu bizirik iristea? Nola lortu dugu zutani euskaraz aritzea kamera baten aurrean 21. mendean, 2023. urtean? Mendi hoietatik, txabola hoietatik sortuta, kobazuloetatik datorren hizkuntza batean, ez da? Nola lortu dugu? Hori da niretzat, hori da nire proposamena. Kantu horren biziraupena, herri honen metaforaren biziraupenaren irudi bezala, ez da?